COVID-19ak sortutako krisiaren aurrean, Gipuzkoako lehen sektoreko jarduera ekonomikoari eustea helburu duen plana jarri dugu martxan. 15 milioi eta erdi bideratuko ditugu gure baserritarrei laguntzeko, elikagai ekoizle, natura ingurunearen zaintzaile eta lurraldearen egituratzaile gisa egiten duten funtsezko lanagatik. Kopuru horretatik, 10 milioi lehen sektorea bultzatzeko oinarrizko deialdietara bideratuko ditugu. Gure lehentasuna da, ekoizpen jardueraren biziraupena eta errentagarritasuna bermatzea. Planak neurri berriak ere aurre ikusten ditu, 5 milioi eta erdirekin eta hainbat jarduera esparrurekin. Krisiak zuzenean eragindako azpi sektoreak erreskatatzeko plan bat. Jarduera berregituratzeko eta diversifikatzeko ekintzak, pandemiaren ondorengo egoera berrira egokitzeko. Udalerri txikietan ongizatea eta oinarrizko zerbitzuak bermatzeko ekintzak. Eta landa inguruneko biztanleengan gertatzen ari diren isolamentu eta desberdintasun egoerak minimizatzea. Elkarlanean gara indartsu, aurrera egingo dugu.